Guazen azkeneko geldiunera, Gaztelako ateraino. Ibilbide honetako azken geldiune honetara, Gaztelako atera, hau zen San Martin Burgoko atea esango genuke alde honetatik. Hemendik ja, Donejakue bideari jarraipena ematen zitzaion, hor bertan zegoen Rokamador, gero Iratxe, gero Logroño, gero León, eta Santiagora iritsi arte. Saioa, Julio, iritsi gara atera eta saioa borobiltzeko edo aukera emango dizuet, orain. Beraz zeri kantatu orain gure esku. Gaztelako ateak gaitu estu. Gaztelari kopeta hobeda guk beztu. Euskaraz gara eta bersotan aurkeztu. Baina gaztelatzean jendea aurrean. Trago bat eskuetan, patxada earrean. Hidratatu behar dira erromes lurrean. Ez lukete azkena egingo turrean. Gaurko ibilbidea oso berezia. Urrena jartza zue hasieran esia. Trafikoa bazegon etzen poesia. Zenbat Audi Lizarran Jose trabesia. Audia pasa zaigu Rolls Roycea bestea. Etaten trentxutxuare aize ez ustea. Hemengo turismoa ze gauza fuertea. Ematen du Lizarra ez dela merkea. Bonetarekin ere egon gara hizketan. Erresistentzia dago baita horretan. Ta luzapen pixka bat bazeukan hitzetan. Bi ordu pasa ditugu ia bertan. Baina azkenerako libratu egin gara. Zerbait oparitu nahi zigun behar bada. Zuri oparizu dizu esan zazu ara. Lehen hitzez oparitu diguna euskara. Gero erdaraz hasi da, baino hasi euskeraz. Kultura mantendu nahi lukelako erraz. Jendeak borondate pixkat badu beraz. Artisautzak segitu dezan beraz egaz. Eta hortxe daukagu begira katua. Pentsatzen hariko da madarikatua. Pentsatzen hariko da zein dut pekatua. Hori Doraemon da, baina txikitua. Baina serretu eginda eta barrura sartu. Lasai txikiak ere behar dula ausartu. Katuak ez baitu nahi munduaz hausnartu. Goliat David bezala txikiak indartu. Ematen zuen baina ez da hain ezkorra. Enaiz horren ezkorra, baino enaiz baikorra. Da oso mutiko alaia guapoa jatorra. Egia bat esan nahi zuen eta horra. Parrein dute eta ez dut entenditzen. Uste zuten zeundela depresioak hiltzen. Umea nintzenean jatorrago nintzen. Zara bihotzoneko izenta abizen, baina jarri gaitezen haiei begira. Guri begira zertan pentsatzen ari dira.
Moreno jarri dira joan da urrutira. Belakoan ez dira irten eguzkira, proposatu dieguta indute marmarra. Bi resistente daude ez da toki txarra. Horri esaten zaio solarium azkarra. Tendido solen daude oiek kirritxarra. Nahi dute bertsoa eta morenoa ere bai. Bata frankofonota beste euskaldun ai. Eta zistori dute dira elkarren etxai. Orain hor bizi dira triliri tralarai. Bueno ta Ander zetorren gaur informatuta. Eskaini baitizkigu 11 datuta. Wikipedia utzi du erabat ustuta. Hainbeste datu ez dut buruan sartuta. Entenditu alduzue bederen erdia. Nik laurdena ulertzen pentsa zeiz erdia. Hori entzun artean gure aurpegia. Ongi egin duela, hoixe da egia. Ta guk zuri eskerrak ikasi baitugu. Biharko denaztuta daukagu seguru. Hau ETB-en botako data ze apuru. Zenbat bertso honetaz edatu kopuru. Izan behar zinake historialaria. Antzekoa ez ote da bersolaria. Topikoak esaten dabil kantaria. Historia ikastea pentsa zen nagia. Gaur egungo gaztei ez zaie gustatzen. Ta gu hemen egon gara burua puskatzen. Ta gu hitz eta datuta doinuz uztartzen. Genekien gutxian bertxotan sustatzen. Baina esertzeare gaizki ez legoke. Hortxe daukazu lurra ta esertzaite solten. Ez haientzako ulkiak nahi niztuzke tope. Ez daude nekatuta, ez daude hain torpen. Bueno ta amaiera jarri beharko zaio. Anderri mila esker soari natzaio. Urrena ere bera bageneuka naio. Oso kontentu doaz Julio ta Saio. Saioari, hasieran esan dudan bezala, aurreko astean jarraipena izango du Iruñean, Nafarroako Museoan, larun batean goizeko 12:00. Julio Saioa eta hirurok egongo gara bertan. Eta Julio eta Saio badijoaz Gaztelako batetik Logroño aldera, eta hori egin aurretik agurra botako dizue. Nire partetik eskerrik asko hurbildu zaretenei eta hurren arte. Bertsoa eta done jakue, elkarrentzat aidea, eta zein ongi uztar liteken, haiekin bertso airea. Mil esker Mikel, mil esker Ander, erditzearen idea, zuri bihotzez musu handi bat, pareko adiskidea, helmuga ez baita inoiz xedea, baizik sortzea bidea. Eskerrik asko bersozalea, gaur zu izan zara printza,
batzuentzako Santiagora, ailegatzea da ditxa, beste batzuen helburua da, nazioa edo hitza, zein larrosa bat landatzea zein, berso edo eskutitza, helmuga txikiz beterik dago, gizakiaren bizitza.